Eta gunero legez, eguneko elkarrizketari atea irekiko diogu, horretarako gaurkoan gurean daukagu Iñigo Hernando, Galdakauko alkatea, eguerdion, ongi etorri. Eguerdion, beira. Beno, Galdakauko udaletik Bizkaiko energia jasangarriarekin lotutako proiektu handienetako bat aurkeztu berri duzu, hain zuzen ere instalazio fotovoltaiko bat, 3.000 lagunentzat energia sortuko lukeena, zertan datza proiektua? Gorosibaiko lurroiek, aspaldiko kontu bat da, bertan enpresa bat zegoen, eta gobernu heldu ginean ikusi genuen zelan eremu guzti horri. Aukera bat egon zan mai gainean, eta birziklapen planta bat jartzeko antxe, eta ez geunden ados, eta hango bizilagunak ez da, be. Eta orduan, aukera hau jarriakun mai gainean. Bertan, 80.000 metro karratu daude, 9 hektarea, 6 megabatioko potentzia instalatzeko gaitasunarekin, eta horrek suposatzen dau, zuk esan duzu moduan, hitzentzat argindarra bideratzea. Hango bizilagunekin ere kontrastatu genuen, oso elkarterekin, kondutan izan ere, inguru hori oso ona dela, hegoalderantz begira dagoela, oso egokia, eguzkiak etengabe ematen dagoelako, eta oso proposa da, gune hori esan duan guztiagaitik. Bizkaiko planta fotovoltaikorik handiena izango zen. Eta horren, hasiko gara, herriko mugikortasuna, jentea auzoetatik erdigunera adibidez, metros etorri halko da, Aperri baitik, Bengoetxetik. Beraz, ezin gara geldirik egon eta metro ezin da heldu 2027an, iragarrita den moduen erdigunera eta Usansoloara 2029an, baina ezin gara heldu 2027ra eta herria berdin konfiguraturik egotea. Aurreratzen bagara eta inteligentziaz eta arduraz danon artean jokatzen badugu, alde batetik egiturak eta atseginagoa izango dugu herrian, oinezkoentzako eta bizikletentzako espazioak irabaziz, eta gainera gero horrek eragina aukiko dau, bertoko komertzioan eta ostalaritzan. Erdigune potente bat izanik, denon artean erabakita. Auzoak aipatu dituzula, Usansolo dagoeneko udalerri bilakatu da, Bizkaiko da 13. hamarkada luzetako aldarrikapenaren ostean, ezta? Zenolako balorazio egiten duzu, irakurketa egiten duzu, legealdi honetan aurrera atera izan delako? Gobernu heldu ginen argi geneukan. Usansolotarren hitza entzun eta errespetatu behar genuela. Urteetako errebindikazio historiko bat da, 30 urte baino gehiago, gara matzate horre bultzaka eta euren eskararekin. Eta orduan, heldu ginen, Usansolo herria ere gobernuko parte da. Ez dugu aztu behar udal gobernuan lau alderdi gauzela, Euskal Herria Bildu, auzoak, Usansolo herria eta Podemos, eta konpromisotako bat hori izan zen. Beraz, 2013an eratutako foru araua hartu genuen, bertan ezartzen zen ze prozedura aurrera margunuen aurrerako prozesu bat desblokeatzeko edo korapioa askatzeko, eta 2020ko urtarrian osoko bilkurak onartu zuen bide hau hasi behar genuela. 2020an hasi zen, lehengo gunean Bizkaiko batzar nagusietan argi berdea edo baiezkoa eman zitzaion balizko segregazio horri, eta orain zain gauz, Bizkaiko aldizkari ofizialean publikatzen denean, hortik aurrera behin-behineko izango da, eta alegazioa epea amaitzen denean, handik 2 hilabetera edo, behin-betiko izango da erabakia. Aipatu duzu 3 hamarkada baino gehiagoko aldarrikapena badela, zergaitik orain, badirudi inoiz baino gertuago dagoela momentu hori? Esan duan moduen, 2019an gobernu heldu ginen, eta handik hilabete batzutara korapioa askatzen hasi ginen. Uste dut, ariketa demokratiko utza bultzatu behar genuela, oso potentea, ia 5.000 biztan dira, eta uste dut euren errebindikazio zilegi eta historiko horri bide eman behar geniola. Zergaitik orain, bakoitzak jakingo da, gu horregon gara, ni oposizioan nengoen, gero ja gobernura pasatu nintzen, eta uste dut Usansoloko jendea, Usansolotarrak oso kontziente direla, noiz eta norekin askatu den korapio hori, baina nire aldetik, uste dut egin beharreko gauza bat zela. Kalkulo politikoetatik aparte, eta hori guztia alde batera utzita, uste dut Usansolotarren eskubidea bermatu behar genuela, eta hori egin genuen.
hitza bete, emandako hitza bete. Urte hasieran Galdakoko EAJak ohartarazten zizueten, ez? Ez ekiteko espektatiba faltsurik, ez sortzeko espektatiba faltsurik herritarrengan, Usansoloko desanexioari dagokionean, zer esango zenieke orain? Nina sartuko EAJaren deklarazioetan, ni bakarri dakit 2008ko urtarri horretan, osoko bilkurak baietza eman zion prozedura azteari, eta bertan EAJak baiezko eman zuen. Eta hori amaieran ere, batzar nagusietan, EAJak baietza eman dau. Beste alderdi guztiekin batera. Baina uste dut garrantzitsuena dela, lehen esan dodana. Usansolotarrek badakite noiz eta norekin askatu den korapilo hau. Urteetako errebindikazio baten ostean. Hasieran aipatu dugun planta fotovoltaikoaren proiektu hori Gorosibain Usansolon dago. Ez dakit honek, desanexio prozesu honek, nolabait eragin dezakeen proiektuan? Ez, proiektuak aurrera jarraituko dago. Eta gainera Usansoloko balizko segregazio hori egikaritzen bada, ez da izango egun batetik besterako prozesu bat apurka joango gara hitz egiten, udaleko hainbat zerbitzui buruz, hainbat proiekturi buruz, eta joango gara hitzarmenak sinatzen edo adosten, beraz Gorosibaikoa beste parte bat izango da. Eta uste dut, Galdakotik naturaltasunez hartzen den prozesu bat dela, eta Usansolotik adizkidetasunez hartuko dela prozesu guzti hori, eta zerbitzuen banaketa, eta nola egin, nola hitzartu, eta Gorosibaiko planta fotovoltaiko hori hoien artean sartuko da. 3 urte, igaro dira dagoeneko koalizioan, esan duzun bezala udalera heldu zinenetik, legaldiaren amaierara iristen ari garela ere esan daiteke, zenolako balorazioa egiten duzu? Ona, balorazio ona. Ez dira garai errazak izan. 40 urteren ostean gobernu aldaketa egon zen Galdakaon, eta handik 8 hilera pandemia bat geneukan gainean. Hori esan bat ere erraza izan. Baina, uste dut jendeak ikusi zuela gai ginela, hori kudeatzeko eta eraginkor batean eta era honean. Horren ostean gainera, beste krisi batean murgilduru gaude, hornidura aldetik materialak eta zelan euren kostua igo dan, baina horre aurre egiten ari gara. Eta herrian ikusi dana, hainbat urtetan eskatutakoa da, geldiune batetik irtetzea, eta bertan herrian gauzak egiten direla ikustea. Bai hirigintza aldetik, obra eta zerbitzuetan, kultura aldetik ere, uste dut Galdako erreferente bilakatzen ari dela ingurune guztian, gizarte politiketan ere, datu bat aipatzearren, gu gobernu heldu ginen 2019an, etxebizitza larrialdietarako etxebizitza bakarra zegoen erabilgarri. Gaur egun 13 ditugu, eta danak beteta, eta bide horretan jarraitu behar dugu. Hau da, uste dugu, Galdakaok badauzkala eta bazeuskala hainbat behar, eta herrian hori ari dela ikusten jendea. Kaletik hori somatzen da, hori trasladatzen duztie, eta aldaketa hori, eta espero sana, hori gauzatzen ari garela. Etxebizitza aipatu duzula, egunotako albiste ere badelako, Galdakoko etxebizitza sindikatuak salatu duela, familia bat etxetik kaleratzeko arrizkoan dagoela. Etxebizitza hori hain zuzen Kutxabank bankuarena eta Cerberus funts putrearen jabetzakoa da. Eta negozatzen saiatu dira, baina momentuz dute inolako akordiorik lortu. Ez dakite udaletik harremanetan jarri zareten beraiekin edo nola helduko zaion gaiari? Argi buru gotitzi, lehenengotain, udaletik ez dugula inolako etxe kaleratzeik nahi. Eta horretan berrezten garala. Kutxabankekin adibidez, ni neu jarri naz kontaktuan gaia tratatzeko. Eta badakite hor da bizela hitz egiten, eta espero dugu ondo amaitzea gaia. Badakite ez dela gauza bat, udalak eskumena dekonik, bankuen eta jabeen arteko historia bat dela, baina bitartekaritza lan hori egin aldugun einean horregongo gara. Eta esan duen moduan, Kutxabankekin adibidez, elkarrizketetan aritu gara, gaia bideratzeko eta etxekaleretzerik eskertatzeko. Errepasoa egiten ari ginela ez, 3 urte hauetakoak, udal gobernua osatu zenutenean, 100 proposamen jarri zenituzten mahai gainean, horietako batzuk dagoeneko martxan dira, beste batzuk egikaritu dira, baina legealdi honetan ez, amaitzekoak direnak zeintzuk nabarmenduko zenituzke? Uste dut, hainbat eta hainbat proiektu martxan jarri ditugula eta beste hainbat etorriko direla. Lehenengotean nik ez dut pentsatzen legealdi batean bakarrik eta herri batean pentsatzen baduzu 4 urteka, uste dut ezabizela asmatzen.
prozesua eta bideak oso luzeak izaten dira, eta gainera, herri eredua aldatzeko, denboraz behar da hartu dana eta lasaitasunez, baina hor badauz gauza batzuk eta oso nabarmenak izan direla. Gobernu heldu ginenean, Ibai Zabalen errekaren ibilbide guztia berordenatzeko eta gaia desblokeatu genuen, hainbat espropiazioekin eta urarekin, Eusko Jaurlaritzarekin batera. Obrak hortxe dauz, 3 urteko obra bat da, baina oso garrantzitsua, zaitik, uholdeak saiesten ari gara, behingoz, oso arazo larria zen ingurune guzti horretan, eta herriak konektatuko dugu errekarekin eta pasealeku polit bat geratu alda. Gero beste hainbat proiektu eko martxan, emakumeen etxea adibidez, hor zegoen, eta gure politika ereduan behintzat, holan sinesten dugulako, emakume elkartekin, norbanakoekin tratatu egin dugu, eta uste laster proiektuaren aurkezpena izango dela, denen aportazioak jaso izateko. Beste hainbat proiektu oso potolo dauzkagunak mahai gainean eta obrak ja martxan daudenak, adibidez, gobernura heldu ginenean, ez zegoen alokairu sozialerako inolako etxe bizitzarik Galdakaon. 60 etxe bizitza eraikiko dira alokairu basukoak, herriko gazteentzat eta behar gehien dekienentzat. Badira proiektu batzuk oso potenteak eta oso luzeak, baina hiri eredu berri horrekin lotuak eta aurra eraman behar direnak. Legegintzaldi honetan batzuk amaituko dira, baina beste batzuk jarraituko dute eta oinarriak hor daude. Eta hori da egonkortu behar duguna. Proiektu hori egonkortu eta aurrera egin hurrengo urte guztietan. Kulturaren alorrean ere bada zer esana, ez? Durangoko azokaziko da aste honetan, aste azkenetik aurrera. Eta kultura eta euskara ardatz, Galdakao ere uste duzu bilakatzen ari dela nolabaiteko erreferente, sormene bezalako baiaialdiekin? Bai, nik uste dut, baietz, hala trasladatzen neuria. Bai, eskualdetik edo Bizkaitik eta Euskal Herriko beste txokotatik. Analizi bat izan eta uste genuen Galdakon faltazala toki bat, Euskal sortzaiek euren erreferentzia puntu bat eukiteko. Sormen egitasmoa aurra eraman genuen, eta esperientzia oso polita izaten ere, oso berezgarria. Inguruko artistek eta sortzaiek badaukate hor non aurkeztu, euren lanak. Herrian oso ondo ikusten ari da, eta gainera, aldo batetik, euskera ardatz, emakume sortzaiak ere ardatz, kasu gehienetan, eta horrek egin dauna izan da, Galdakao bilakatu erreferente kultural bagian utzik zegoen arlo batean. Beraz, oso pozik gaudet, eta gainera ez hori bakarrik, sormenerekin batera, Torrezabale kulturetxeak beste jauzi batzuk eman dauz, eta dauzkagune asistentzia datuak eta berrezten dure, Galdakaok jauzi oso kualitatibo eman dauela kulturarloan. Euskaraldia ere ospatu da egunotan Galdakaon, Euskararen egunaren arira ere izan dira hainbat ekitaldi. Zer moduz dago Euskararen osasuna Galdakaon? Kurioso da, Galdakaok badauzka ia bieren, herritarren ia bieren euskaldunak dira, edo euskara hitz egiteko eta ulertzeko gai. Kalera bilera, azken datuen arabera, 15% zen. Eta kurioso segaitik, batzuk esango dute, bakarrik 15% ia bieren eukinda, baina inguruko herri guztiekin konparatuta Galdakao nahiko euskalduna da. Hala ere, asko eta asko daukagu lan egiteko eta jarraitzeko horreitik amendik eskerrak Euskaldian egon diren lantaldekoi lanean horre kriston programazioa sortu dure, hainbat egunetan zehar ekimen ezberdinak bultzatu dira, eta hori da bidea, erakartzea, herriko elkarteak, herriko norbanakoak eta euskerara, eta finkatzea, Galdakao ere, aniztasun kultural guztiarekin eta hori guztiak kontutan harturik, euskerak badaukala bere erroa Galdakaon, eta gainera oso potentea. Maiatzeko udala hauteskundeak ere izango dituzu buruan, pentsatzekoa da, ez dakite urrunala gertu ikusten dituzun. Oraindik bakarrik pentsatzen dute egunerokotasunen eta udalandekoan lan karga guztiarekin. Baina uste dut jendeak 2019an aldaketa bat eskatu zeuela. Ezin dugu aiztu Euskal Herriko udalik anitzen garela,
gobernuan 4 alderdi gauz, gehi oposizioan beste 2. Eta hori guztia kudeatzea ez dut esango errezadanik, baina oso aberasgarria eta egonkortzen jarraitu behar dugu hasitako bide hori. Herritarrek eskatu ziguten aldaketa bat, aldaketa nabaria dela uste dut, bai kudeaketan, barne kudeaketan, udalean bertan desblokatu dugu hainbat eta hainbat inertzia, entzineko inertzia, eta arloen arteko komunikazioa hobetu dugu, ateratzen dugu zen kontratuak askoz be kopuru handiagoa da, eta gero kalean hori eslatzen da. Beraz, politika hurbila egiten dugu herritarrekin, baina etxe barruan ere politika eraginkorra. Eta uste dut horrek eragina edukiko dauela urrengo hauteskundetan. Baina errepikatzeko prest, berriro ere hautatu zaituztelako ez, H Bilduren hautagai bezala? Bai, lehenengo eguneko ilusioarekin, eta uste dut garrantzitsu dana, urte hauetan lortutako eskarmentu guztiarekin. Ez da erreza, eta ez bakarrik gaitik, edozein herritako alkatek, alan traslatzen dauria, edozein kolore politikotakoek, garaizaiak izan direla, eta asko ikasi dugu. Pandemia batean, oinbeste krisi mota batean sartuta gauz, beraz, lehenengo eguneko ilusio horrekin, baina gainera ikasi dudan guztiarekin, eta horrek lagundu aldauenarekin. Inigo Hernando, Galdakako alkatea, eskerrik asko gaurkoan 11 telebistara gerturatzeagatik. Eskerrik asko, begira. Hurrengora arte.